Kaixo Lagono, hemen gaude, Donostian, Jonirekin, eta Txiarregiren Bilobekin! Eta hemen, gure oparilla beraientza! Txorien abiak utxa, txorien abiak dintezate, gure txorro txioa, euskara nalako! Gira munduak! Txorien kantuak behar ditu baita herrien izkontzat ere, eta hori, Txiarregik, ekintzailea izan zalako dara eta garelako izango dira! Eskerrik asko aekari, gaur Donostiara hurbildu zaeten euskaltzale guztioi eta zuek Irrits, Porrotx eta Marimototx Euskal Herria irriparrez euskaldunago egiteagatik, apa zuen! Hemen Donostia popularan eta liburutegiaren ondoan gora Txiarregi! Gora! Gora Euskal Herria! Gora! Gora Korrika! Divisa la Corrica! Divisa la Corrica!